Urte asko, Euskal Herrian Santo Tomasen jaia ospatzen dela. Urtero, abenduaren 21, baserritarrak hartu etxean dauzkaten barazki, igali eta hegaztirik onenak eta azokara joaten dira jendaurrean agertzera. Donostian, Konstituzioko plazan egiten da feria. Donostiako parte zaharrean, non bertan hasten baitira goizean goizetik erakusketaren tendereteak prestatzen. Txistorraren salmenta postuak ere, usadio handikoak dira eta bertara agertzen direnak bokadilloz aseta irtengo dira. Santo Tomasen feria, txorixua eta ogia dio egun horretako herria bestiak. Era guztietako jendea bilduko da hemen gaur. Maila guztietakoak, inguruko herri guztietakoak, baserri guztietakoak. Erosiko dute txistorra prejituaren bokadilloa eta tragoa edango. Eta denek erosiko dute txerriaren zozketaren txartela. Aurtengoa, 250 kilokoa zen. Eta horrela, zarataz, musikaz eta arrabotsez igaro da eguna eta Euskal Herriak Santo Tomasen omenez ospatzen duen jaia amaituko eta hurrengo urteko abenduaren 21 berrospatuko.